Heldu dira! Korrika iristear dago, Pasaiako badia zeharkatu behar dugu. Bulutik jota zaude ara zer, gaur ez da eguna baino bat hartzeko. Lasai, aurten ez gara tanga eta txakin zorroa pasako, ez gara bustiko. Honi kasurik ez egin beti, ametsetan dabi. Orain ikusiko duzue korrikalekukoaren ahalmena. Zur eta lur geratuko zarete. Bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Ekilibristak, zu irenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Maizu, zer dori? Herritarron indarrak batuta dena lor dezakegu. Arkatu badia euskararen alde. Bai, ilusio handiz. Hatxoa gure kontorsionistak, bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara.